garrantzitsua da daukagun kultural batez ere gastronomia gonbidatzen ditugun egarria asetzeko egarri berezi batea. Sagardoa alergia, baina sagardoa zer da sagardoa hola besterik gabe baz berezitasunak ditu eta bere sormenlekua ere astikagara etorrikara sagardoetxe museoa eta hemen bilagun berezi elkarrizketak gonbidatuko ditugu etorri gurekin. Gupela, sagardoen hotela, gupela, zaindu ezagorrela. Leida eta inize. Kaixo. Egunon. Zengutu gaude. Ondo, oso ondo. Eguraldi honekin. Bai, primerako eguraldiak arra duzu gaur. Bueno, lehenek eta ben, mila izako gonbidatzea gaitu sagardo museoa zeniri ilusioa hundia egiten zudan daukagun gastronomian arlo hau ezagutzea eta zer da sagardoetxea. Bueno, sagardoetxea da sagardoaren museoa, deitzen deguna. Orduan, museoa ireki genuen 2006 garren urtean, eta, museoak dauzka aldi batetikan Sagastia, hemen bisitatu dugu aire libreko gune hau, sagarrondo desberdinekin, eta, bertan aktibitate desberdinak egiten ditugu, pixka bat esplikatzen diogu jendeari, ze sagar erabiltzen dian sagardo daiteko, nola jasotzen dian kiskiarekin, garai batean nola egiten zen sagardoa, eta horrelako gauzak. Gero museo barruan, historia pixka bat, sagardoaren kultura, prozesua, eta gero amaitzeko, dastaketa bat egiten dugu. Sagardoa, guztioa, eta beste dari batzuk. Egin dugu, kanpoko ibilatzea bat. Ikusiko dugu, bagukoa. Bai, noski. Nene tragoa, oitura bezala, ezanien ezautzen edari makala, sagardoa hobetoa sentatzen zala, naiz da geroagoan etzen izan ala, 3 ordu baino lehen egin zuen txala. Museo baguan gaude, sagardo eta hemen beste parte bat zertzen gara, zer ikus dezakegu hemen bagu. Bain hemen barruan, sartuko gea museo barrura, eta ikusiko duguna da, pixka bat, azalduko dizuegu, sagardoaren historia, nondik datorren txotxoitura hau, eta hemen, egia esan, datu interesgarri batzuk, jakiteko puntu batzuk ditugu. Eta hori da, nahi baduzu sartuko gea, eta pixkanaka azalduko dizuegu. Izena du, eta gure sagardoetxeako sagar magikoa da. Eta, normalian, adinez txikiko aurrak etortzen dianian, histori bat kontatzen diogu. Izena duna, Dasti ipuin kontalari. Gauza da, Dasti berez, hor kanpuan dagoen sagarrondo zar batian jaiozan, eta horren inguruan, histori bat kontatzen dugu. Berez, bizirik dagoen sagarra da, baina orain dago begiak itxututa. Eskua ditu, lotan ez do lotan. Ditu begiak itxututa, baina dena entzuten du. Eta gustatzen zaio, jendia jakitia nungoa den, eta baina
Museoa izten dugunean leiretanekin gero juten da sagastira, insektua jatea, ez ditu sagarra jaten. Jaten ditu, intsektuak, ze sagarrak dira. Kupela, kupela, sagardoen hotela, kupela, kupela, bete zaigu